Mezua zabaldu nahi dugu lau haizeetara. Areatza saspikaleak eta Bilbo osoan zehar ozen eta argi zabaldu dadila. Zu, erasotzaile, aste nagusian soberan zaude. Jai herrikoi, parte hartzaile euskaldun eta parekideen alde lanean aritzen gara urte osoan zehar. Eta egun gutxi barru hasiko den aste nagusia horren guztiaren adierazle izan dadin nahi dugu. Beraz, ezinbestean, jaietan pertsona orok bere sexua, genero eta sexu identitate edo jatorria edozein delarik ere, bere lekua badugu. Guztion artean, jaigune azke bat eraikitzen ari gara, eta erasotzaileak ez dira inolaz ere ongietorriak izango. Konpartzok ere, tinko erantzungo dugu gure esku hartzea ezinbestekoa baita erasoak ekiditzeko. Gure erantzunkizuna ere badelako erasorik gabeko jaigunea bultzatzea. Jakin ezazue, hilabeteetan egon garela beste eragileekin batera aholkularitza eta jarduteko protokoloa hobetzen. Bilboko konpartzen protokoloa, tresna bat da konpartzakideek eman beharreko pausuen gaineko informazioa eta aholkularitza izateko. Emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan ez ezik, genero eta sexu identitateen aurkako indarkerian eta etorkin eta aniztasun etnikoaren aurkako indarkerian ere bai. Eraso baten aurrean, txosnetan salatu eta babes eta informazioa jasoko duzue. Protokoloa aktibatzekotan, Bilboko konpartzak emango dituen pausuei adi egoteko eta mobilizazioetan parte hartzeko eskatu nahi diegu herritarrei.